debate polita eta interesgarria izan dugu, abea puntua ba hori ze ez, Euskal Herrian behar ditun eraldaketa, askapen, aldaketa prozesuak, ba, nolakoak, ze sujetoak protagonizatu behar dituzten, eta nola lortu ere aliantza zabalagoak ba, askapen prozesu horiek gauzatu daitezen, azken finean. Eta, bueno, batez ere herri ekimena, herri mugimenduak, horiek protagonizatzen dituzten prozesuak, eta nola elkarlanean aritu, ba, gobernuak eskuratzen direnean, nola baita eskerraren partetik, ba, nola lortu hor behar den elkarlan emankor bat, askapen prozesuak gauzatu daitezen, ez? Eta gauza bera ere maila sozial batean, ba, noski, Euskal Herriko gizarteak, beste edozein bezala, etengabeko aldaketa dagoen gizartea da, eta ba, mugimendu politikoak ere asmatu behar dute moldatzen, ez? Aldaketei eta sintonizatzen ere ba, benaulaldien aldaketekin eta abar, ez? Hortan hor aritu gara ere ba, funtsezko ideia batzuk markatzen, eta oroar nik laburbilduko nuke esanez ze garrantzitsua den mugimendua sustatu nahi duenean, bultzatu nahi dugunean, gu geu ere mugitzea, gu geu ere aldatzea, gure identitate politikoetan, gure subjektibitatea, eta gure eguneroko praktiketan, ez? Bai etxean ditugun harremanak, bai auzoan ditugunak, bai lantokietan, ba, hor ere harreman askatzaileak eraiki behar ditugula, eta beraz hori etengabe ezinbesteko baldintza da, benetan ba, gure subjektibitatea eraldatzeko eta subjeto politiko eraldatzaile eraikitzeko ere, ez.